Txakolin esparrua bete ezkero, abarkaduna auzolagun guztiok agoz bero. Txakolin, txakolin, txakolin eta txuzpin, txakolin, txakolin, txakolinako negin. Batxurina bitxarbina, edan arren zutunik, batzuk motel-motelik, irradariz jantzolari agergara zororik. Eta txakolina ez egiten zen duen, ematze zurie edo... Zuria. Albokuen asko itxagina txakolina, gorroze. Bueno, baltza zaten jago, baina txakolina gorroze gurdeta bat. Gorroze, bai. Lehen hau maz zuria, egoten zen, granue, sarratu egitean zer bat, morda gogor bat. Egon zen beste maz klase bat, zuria, moskatela erosaten txakona, garaune miez zau, aizaten zen goxuago, izaten zen dulziago izan matza. Alboku egitean matza, maz baltza, egitean, ez da, izenik izan edo zer zen ezin izkezan. Matza zurie, beti klase bateko. Mune matza pentsen dute dela hori, mazurie. Bai. Karrera bat baino zuen duen egizue? Mazkarrera bat? Bai. Zenbateko luzeria eukikian? 150 metro? 200? 200 baino gehitxo, 250 da. Hile da bakarra, eta urterik gehien hartu zen duenean, zenbait kilo hartu zen duzen? 1500 kilo, emazaitu zen. Zu jaten emotu zentzien, sasoi baten, satza karratilika daga eberdire. Bai, da gero agonuzakuz lantzian baten. Ze bieke guztinak izak ezerari arboliari. Segun ez lan bai, ez dago beti satza efektor egiten. Hori agonu zuan oin behar, agonu 15 por 15. Eta hori xego da. Eta jorratu. Eta ze epoke izieten da txakoline hitzeko, no zitzen da txakoline? Otubrian, 12 oktubre hor. Hor pilarrin gero. Bai, pilarrin gero, bai. Eta lehenengo batu eta zelan hitzen zen duen? Batu eta gero zapaldu. Baina batu zere artesi ikase bai. Bai, artesi ikas. Artesi ikas, edo kortadora bataz, edo zer bai artesi ikas. Lehen kutsilloagaz. Lehen kutsilloa eskurian, hemen kutsilloagaz. Kutsilloagaz ebaiten zen duen. Eta horre gehiene oioan lekundeku, holango askabat inte, eta han zapaltazan, imini abarkak orduen, gero honek bere denporan gatiuskakaz. Baina orduen abarkakaz. Eta noberak zapaldu? Ba, noberak zapaldu. Eta gero prensa. Gero prentsara, prensa bat eskukoa. Bai. Eta badeku ondikarren, prensa hori. Eta egiten zen txakoline. Eta gero barriketara bota. Egurrezko barriketan egiten zuen. Bai. Eta barrikan daun artean, beren ikentzun dut inoz, jagoni berri zeten dala zen berma itzen dago apurbet edo txakolinen kasun ez da berri zeten. Sobrantia baldi beten gordetan du, egitein duen. Nizikean, eta gero, meide bateaz bota, segun zelan irikit neuen, edo ganezkait neuen, añadidu irikitzen egoten da, denbora batek, ez da? Tapoian sartzeako lekura artean. Bai. Ze tapoian zago leku itxi pituto lantxe, ze mailuaz gero sartzean zana gogorrean, eta gero igiltzoaz edo zean gainean asiako justien... Ondo tapaten zan. Bai, trapubet eta gero kortxo model handi. Eta gero han igiltzoaz... Eta, ara noz joaten zan, jentea? Ara, jente egiten aste santuen. Egun santuz, de bariko santuz, de horretan egunotan juten zan. Hori zehait dinan, Elisarak egunek izaten zizan. Tabernak eta izit joten ziren. Elisarak jun baino, Horra, txakolinera eta gizonezkoak, mutilek eta, edo ja gazte... Bai, enbrazku epetorten zizan gure albora. Bai, neskak eta mutile, bai. Horretan egunotan etorten zan jenti, bai, neskak. Baina ostena taberratara enbrazkoak ez direz? Ez. Txakolinera bai? Bai. Eta han jatekoa bere saltze ere?
Bai, tortilla batzuk eta ite bizan, ero txorizo batzuk, ero intxurrek, ero urrek, ero horteko zerak eta bai, gure albokune horteko gemote bizan, bai. Eta bizet ezan, arratzalde pasa joateko. Bai, hartzalde. Orduan helen doblea, zaile baino doblea. Doblea bai, Eta erdi kanporatara esan duzen. erdi kanpora. Ezin zeuk danari erantzun, ez da? Esen dugu bakarrik ente. Ja. Horten ez gehiago kondukteko, bueno. Ja, berez dana etxi beharko zut, da. Bai, hori txarrena, ez da? Eta gero dana itzen dozu ezeuok etzen? Oin artean, Dolaria eta dana deko zu ezeuok? bai, oin artean neukiten zen du, bai, onja, inbiadu, batzartu inbiaduz, zergitxien egiten duenak 60 mililitro egiten dozkoen. Horregatik da, nik bateri motentzaz, neko goiko baserrikoari, arekiten duz, baina 30 Orduan danonak batu eta gero... Handekot dena, bai, denominazio moteko ez toztik itxekin. Ja. Eta gero txakolinera bere bai askotan. Zela zen hori? Txakolineko negin. Ema jo sumari txuri txakoline daten. Baina, klaro, kurtzi minimoan, klaro, agil. Eta saltaten zen. Saltaten zen, ez da? Bai. Tori zela zen, esileike birritan oin bat imini leku beren, ez? Kambia beti. Kambiaten. Kambiaten espazen duna galdu zen. Claro. Eta esileike bera behitu, ala bai? Ez. Ez irizitzen zen, ez? Bera txuarik gora di edo albora di zertute, zeure jantzia berrizitzen zena. Txakolin,